Ustek
betatik, bizkaiko foru aldundikik. Orduan, 32.000 beratzen dugu eta maus, komairu eta maus hortzi euro txertatzen dugu. Eta, kiroldegiko arreztapenean bebait, bizkaiko foru aldundikik jasotako hiru laguntza, ba, txertatzen dugu partidara. Direla, 32.000 lagun dabi, komairu eta bat. Hori, unga horretaz eskip dekretoa idago kionez. Gero dakar guzu eba, jendik eta saskita indo eta sortzi dekretuak aspaldi hasitako kontratazio maila dire, baina, bueno, atzeratu indaskuz eta orain pleno honetara dakar guz, dekretu moduan, ba, oin dala gitzi, eukido guzelako kontratazio maila. Orduan, jendik eta saskita garen dekretua da, EIBEX Asesores Consultores SL Empresari kontratua egitea, kontratazio maila honetan edo kontratazio prozedura honetan ebaluatzen gendun bakarra prezioa zan, eta bera izen da merkeena, eta hende eurota sortzigarren dekretuan egiten dutxeguna da gure abokatuak enpresari asesoria juridikoaren kontratua esleitu. Eta hau bebai, ba, merkeenari emondako baloratua alzan, zaugarri bakarra dirua zara. Eta hende eurota beratxigarren dekretua, plenoa ratifikatu behar denon dekretua da, eta bueno, hemen aurreko plenoan azerpea egiteko obrak esleitzeko prozedurari hasikera emoin jotzegun, eta perfil del kontratanten eta Eusko Jaurlaritzako plataforman argitaratu zen, hemen onartutakoa, batez onartutakoa, eta alegazio bat eukidu. Alegazio hori, asko bibieba, Asociación de Constructores y Promotores de Bizkaia, izenekoak jarri deu, eta bueno, antza, bueno, pliegoak az batera, onartu zana zan, konkurso, ideen konkurso horretan irabazi zeuen proiektuaren, bueno, proiektua egin zeuen arkitektoak egindako proiektua. Orduan, proiektu honetan, aurrekontu, bueno, proiektu osoa, eta proiektuaren barruan zati bat da aurrekontua. Ba, aurrekontuan akatzo bat egon da, ze, gaztu orokorrak, eta benefizio industriala izan behar ziren bat, euneko amairua gaztu orokorrak eta benefizio industriala euneko zeikoa izan behar zen, eta guk ataratako informazioan euneko bost emoten gontza. Orduan, legea, esaten duele, euneko amairua eta zeikoa izan behar dene, orduan, onartu egin dugu alegazioa eta eten egin dugu prozedura. Orduan, dakarguna da, barriro behar honetara, badana zuzen duta, esleitzeko. Dekretu hau bakarri da... ba, bueno, alegazio hori aintzat hartzea. Ba, bueno, hori deku esateko. Buskatu biharrakako dekretu da, dekretua buskatu behar da edo pliegoak. Ez, hori dira egiteko... Pliegoak egin duan, bertan den izin duzu. Baina, ez, plenuak behar hasi bat ez hori esperientia. Dekretu zein izan, ez pliegoak buskatu behar egin duan, perfil demokrat, egin pliegoak egin duan, perfil demokrat, dekretu zein izan, zer asko bina ja, baina alegazioa handi izan zen. Berra, ratifikatik hori. Hau bat ez zume, baina gero gai dutzen da pliegoak baina beste kontua. Gero, beste kontua da, 2018ko udal aurrekontuen aldarazpenen zeikaren esperientzia onartu proiektuen transferentzia modelen modelen. Bueno, ma, hemen egiten duguna da, lehen egin duguz partida batzu sortu eta jasotako diru laguntzak txertatu gure aurrekontuan, eta orain diru laguntza horrek ez direla ehunekoak ba, proiektuak aurrera aterateko, ba, gure udal aurrekontutibe bai, diru bat jarri behar dugu partida batzutan. Partida hori dire, alde batekin moaia puntako maldan, errenteriako maldan, eneko larrota marreko aurrekontua amaten dozkuelez, gure aurrekontutik atera behar dugu dirua honetan txertatzeko, eta beste alde batetik, kiroldegiko argiztapen adela eta egin beharreko datan, eneko irurogeiko diru laguntza jaso dugu, orduan eneko errogeia gure aurrekontutik jarri behar dugu. Eta beste alde batetik, ba, bueno, horre eukidugu esusteko bat, dala, barredora apurtu egin asku, orduan, jarri gara,
barredora barri bat erosteko pliegoak egiten. Orduan, pliegoak eta lehiaketa egin arte, ba bueno, pentsatu dugu barredora bat alkilatzea udan zerbitzu hori egoteko. Orduan, egiten duguna da partida bat sortu be bai eta kredituak transferitu partida horretara, ba barredora udan be bai martxan dut. Da mau, buskatu dut. Aldeko botoak hau batez onartzen da. Aldela prekuntu da aldera. Bosgarri puntua da, lehen eskuntzako urkitza ikastetxeko patio publikarretasun horretzeko bultzaren kora proiektu onartzen baita kontutazio esperientia da. Bueno, ba, hemen zen azaldu duten moduen, aintzat hartu dugu, askoik aintzat hartu dugu, askoik inako alegazioa, eta orduan, proiektua ja aldatu da, eta egin duguna da, benefizio industriala eta gastu orokorra handitzeaz gain, ba, bueno, Eusko Jaurlaritzatik eta Bizkaiko Foru Aldundietatik jasotako diru laguntza gure aurrekontuan txertatu dugu zanez, eta partida handitu, asko handitu da ez, ba, bueno, aprobetsatu dugu bai materiala eta aterpea egiteko, bueno, material horrek, ba, hobetzeko aprobetsatu gure izan dugu. Orduan egiten duguna da, apurbe, aurrekontua igon, ba, bueno, jakin da, diru partida importante bat lotu da zula aterpe horretan. Orduan, beste guztia bardin dituko zan, bakarrik egiten duguna da, ba, materialen kalidadea igon, eta baita legeak esaten duena, ba, igon. Orduan, ba, hori bozkatzera ekarri dugu. Barriro be, prozesua, hasteko. Gure dunke, garritza osoa, segunke, legok eta, bueno, ba, nukotun da edo ikusten dugu, zer dugu txarri guzten, baina, bai dago, puntu bet, claro, akatxe doan kasatzen egiten dozuna da orain, zazpigaren punta da la plaza y lugar de ejecución, horren da putxuak eskaten dozuna, zer, mantentzen da bardi, eta zaten dago, lugar de ejecución de las obras, hay que replacear en un plazo máximo de ejecución de 3 meses, en cualquier caso las obras que se tengan que desarrollar, pues que no afecten al normal desarrollo de lo que hay que correr en los remarios. No declara, con el que proceso, con el plazo que está cierta en el aritendocho, o sea, tú cobra plazo a metal, o sea, tú cobra en periodo electivo y a obra tal que está... Hombre, ahora con procedura, hiru hilabeteko epea jartzen dako enpresari, aurreko prozeduran be bai, argi egon zan, uda pase momentula. Eta periodo lektibo, irailaren bigarren astea dala ikusita, argi egon da, bai batak eta bai beste prozesuak be bai, periodo lektiboan, ba, bueno, bete-betean hartuko zoskula. Orduan, orki ejekuzioa, hiru hilekoa da. Argi dago, alik eta harinen, de hecho, bueno, ba, horre legeak esaten deu, zelan ditutena prozedimitu. Bai, nota, prozedimitu abierto, simplifikado da. Ez da, hamen dago, hori eguneko EPEA, dauk EPEA, zelatik proposamena, ez teko. Eta nire zan, egutenko, egun guztiak, dutona. Eta, bueno, izango zen urgente presasko espedientia tramitatzea. Presasko espedientia tramitatzea dago da importantzia eta garrantzia da kontratzen dauten hori EPEA euren proposamena presentateko guztu izatea. Baina, prozedimentu nabiako simplifikadoan ezin jau prestu. Ogeion izan dira dutaz. Hau da, presasko izan edo, ordinario izan dira izan dira da horien horretako. Ipini horrek, ipini horrek, ipini horrek, ipini egon da horrek hogei egun, eta hogei egun hauskunen, bako, bueno, arregatako horak, bizia munia eziko izko horrek egun hori ezila, ezila moizko. Eta, bueno, hori da, ze gero, beste plazioak izin dugu iztu, zezate baterako kontrakte zein hori, ez da bat din, proposamen jaso, zazpi jaso, ze da horre iztu izin dira da, hori aztertu dira da, uste bai, arkitektura, eta bat, hori interesantzien da, nabestia, enpresa eta EPEA, proposan enpresa eta EPEA. Tramitazioa hori nahi esatetiako nahi esaten dizu goi egun. Baina urgente, beren goi egun esan, jari ezin dira da, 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 ez
dago hartu, argiago txenda, kontratatzen dut, kontratatzen dut, kontratatzen dut, alba da bat txarrero, eta duen hau basatzatu da ez dira porra, edan bat ez dira porra horiekia, hori egundekoa, hori egundekoa, Orduan dire, hogei egun egon behar dire, duniketa. Bai, hogei... Gero beste, ez dakitu zemat... Bai, ipitxeta, honiz bonetik ez ez dakit hartu. Eskai bat eskaria, ez da proposatu, ez da okera testu dira. Ez da kontrakazte, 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 Gero, etxen da, eskotatazio bai, batu inbiar da, batu inbiar da, batu leike, epea hori amatxu eta bizera unian, baina horre pasatzen da, bizera unien izin izaten da batu, ze batu, hori proposaren presentarez, korreros. Korreros da berez, eskotatazio bai, epea bukatzen daren horrek hori egun da, batu inbiar da, diketegun dira, hori egun dira. Etxen da bena kontratzen maia eta dokumenta administratikoa zabaltu, oza, aztertu. Eta, bueno, ondo badagoz, horre dokumentazioa presenta bena gau eskotxioa publiko eta bar, ba, bueno, pintxen dago beste egun bat, ja, beste sobreria, beste duna zara zabaltzeko eta horrek zaten bideaz, dokumentazioa gaztetu bideaz, gaztetu sujetu bideaz, sujetu bideaz, gaztetu bideaz, gaztetu bideazreko. Eta horrek zabaltzen diraz, horatzen publikoan, eta horrek egoten diraz aztertzeko, arkitektua, etxean egiteko baitamentuko okako guna. Horiak otu dituen. Eta gero, hirugarren dira, batu diarra kontratazio maila, horren puntuazioin barri moteko, horren kriterizun barri, puntuazioin barri moteko, eta bertan, bazarria, etxen gana zabaltu bai ekonomiko. Eta irabazten gana, horrek horrek, Hori dabe bai, pasatzen dena hor, ez da partin, enpersona presentatika, oso gafino presentatika, eta horre, aztertu bihaltaren gade, eta hori da zinera, eta hori da zinera. Horren, hileti dira oaz, ez da? Hori egun, gehi, korreo zinko argitu ere, hori eta boz, pero... Uste jo oso, hori. Ba, usta jen, bai, bai. Eta bostuen aztinko litzitik sobra? Beste, bai. Kontaktizte hori izpatu aldak edo, azkoke... enpresa, irabazitako enpresa, proiektu egin behar zeuen enpresari, ba, ekarpenak
emoteko edo esateko aukera hutsa. Ekarpen horretan, bai gurasoak eta bai eskola, eta bai, ni pentsatzen dut alderdi zebe bai, azken andana bar, ba oso proaktiboak izan gara. Eta proiektua moldatu egin behar izan da. Nanera, hainbat aldaketa txertatu behar izan dira azkeneko momentuan, udaleko teknikoak, enpresak egindako proposamen batzuk proiektuan, ba, ez hori zelako argi ikusten, bai, akturarena, bai, ez? Orduan, horrek atzeratu dut, batik bat, plenora, maiatzean ekartea, eta ez martxoan, ez apirik. Beste alde batetik, nik esan gureko nekena da, prozeduraren aukeraketa batzordetan egiten dela. Hau da, edozein alderdi aukera dekola batzordetan gehien guztetan dakon prozedura proposatzen. Kasu honetan, hasikera baten abiertu izan zen, eta kasu honetan abiertu simplifikado da. Ba, bueno, ba, hori batzordetan beti mainanean ipini aldan proposamen bada. Beste gauza bat edo beste kontu bat baloratzeko uste dut proiektu honetan epeak murrizten deusena, aukerak eta epeak murrizten deusena, ez dakit irakurri duzu esan, baina ona dakargu zen beste pliegoetan sobre bat baino gehiago dauen bitartean, kasu honetan bakarri dau sobre bat bakarra zabaldu behar da. Ez da belako, ningun, ningun punto juicio de valor. Hau da, sobre bakarra da, eta formula matematikoen bitartez esleitzen da. Beraz, horrek asko arintzen dut prozedura. Ikusi dozuen moduan, adjudikatzeko kriterioak direlako alde batetik aterpeko zorua edo izatea kautxoskoa, presioa eta materialen garantia. Importantea iruditu dazku, honek sartzea eta ez denbora, ez talako lehenengo obra izango, bai materialak eta bai garantia eskasa dekielako materiala, ba gero ezin reklamatu kontradiztari. Orduan, kriterio honek danon artean ipini dire. Ez dugu ikusten arazo bat denbora, zeraitik. Uztaia, oza, alde batetik, prozedura murrizten dugu sobre bakara eta adjudikazioa egitea formula bitartez, oza, kasi sobreak zabaldu eta horrengo egunean adjudikatu bai dugu. Importantea da, eta hori aurre ikusten da zeo zer da, da, horrengo egunean, irabazten duen enpresagaz, jesartea, eta aliketa obra, aliketa harinen aztea eskatzea. Orduan, legea, atxo berretan egon ginen hori, no sé qué replanteo zena da, legeak esaten den, obrak hasi behar direla, akta de replanteoa sinatu, eta hilabete batean. Ba, hori da, ba, pleoatan murriztu dugu hori bost egunetara. Beraz, pentsetan dugu, abiadura zedo harin egiteko, edo obra harin azteko hartu beharreko neurri guztiak, ba, hartu dugu zara. Bestalde batetik, kontutan deko gube bai, irailan, goizez bakarrik dauzela ikaslea, beraz, atzaldez be bai, atzaldeak aprobetzatu aldirela, obrarekin jarraitzeko. Egia esan, ba, bueno, eskola momentu honetan dauen arazorik handiena ez dire aterpearen obra, batzorderen baten komentatu duen duen moduan, badekoguz, preocupazio handia bat, direla, notizion bat da eskola mitzen dalako, eta matrikula gero eta gehiago direla, baina momentu honetan, udaletzen honek, edo gobernu honek dekon, preocupazio handiena, da, zer retatuko da iraian, desdoble bat egongo dalako, segurantzean, itxaroten gau, zaten, konfirmazioa, baina momentu honetan aterpearen epe ez dozku preocupatzen. Bueno, ba, ez que plazu bat ez da txapakarrik, hau zelako epeak entzatzen dozu. Ez esan hori izan da, kezkak esan dugu, pliegoen horretanean, ez hori dela, kontra, baina, baina, eta horren kartzea izan zen, horretik, hori ez da. Zein, deko zo, más menos, pentsetza izango dala, eta ia eskolakoak
Agosturki iraia urria azalor arte. Ba, eta gero probablemente, ba, seguramente kanpoko obra garasunen bat ekarriko deu, eta igual usatzen da. Edo, ba, bueno, hori inoiz ez da, zehaztasunez, ezin dugu esan. Hiru hilabete jarri dire, eta gainean egon beharko gara. Eta zue, korporazio moduan bere, aukeraukiko duzue, obraren gainean egon. Bai. Eta beti ber, batzordeta... Hori zein dan prebizinoa, batzordezu, bai listo. Batzordeta, soposamena... Azalada prebizinoa, jadero egon lehiz, ba, bueno, profesera kuntzak, edo aurrera kuntzak, igual da... Hori da, enpresaren eskuetan da hori bai... Gauz, ze pedeko zuen pentseta, edo inbazu edo ba, duno... Enpresaren eskuetan da hori bai, iru hileko epe hori, gitxi hau eskaintzea. Hori enpresaren eskuetan da hori bai. Orduan, proposamenetan de bai, ikusiko du, zein da dute eka general. Eta gurasoak eta zeu zene komite duri eta oskola... Ba, hori, esleitu arte, ez dugu eperik ipingo. Horke planitza bat egin bat dugu. Eskola gaz, kontaktuan gaz, goi nama gozta bere, eskola kontzei hauki dugula. Orduan, udaletzea eta eskolaren arteko hartu emona, ba, badire, eguneroko... Baina duzu barria dale zela nintzera bako da, ba ez dakar dago nintzera. Barria izan alda zuretzako, barria zailako, baina gai lehen erraz dago gu, zailatik. Ez atzera dino, eta kontza orain ez bete edo zailatik. Dola, kontako alteko lotua den esperientiari, hau bat esan batzen da esperientiari, kontako beste puntu bat da, udal kirodeiko kiroa jarduen planifikazioa eta garapena jasik ikusi eta aukile zerbitzua kontratatzeko 2018ko maiatzaren 31ko udal erabakiaren industri egin da mundialdiak ustea erabaki. Zitazaiak aurkeztu zelako. Bueno, ba, bene, udal bazarrak maiatzaren 31ko onartu guanek este kontratazio estetia, ikire behiko zuiapena adikatzeko, konbukatzen jo hori kontratu bilaren profilia nekikatu zan, bueno, ikin izan be bai epea, bueno, kontratizak ben proposomen egiteko, baina utzik behar da. Bueno, baina zari barik abrein hogeita zetxean, hartu gode, dien behar. Profilinean da eta utzi behatu da, eta hori da, deklaratzen egon utzi behatu dela, eta gero kontratazio maila beba edo proposamen egin da, oza, udal batzarrak esatia, baina utzi behatu dela, eta hori da, ba, ja, etxakik behatzi, eta behar dutza dena zuke. Gero, horrengo puntua da, kontratazio maila publikatzen proposioekin, utal kiroleko kirol jarduren planifikazioa ez eta garapena ikusi eta opinen zerbitzu emoteko eta kontratazio esperientzia onartu administrazio klausula desien depastu da tenikoen abilak barruan dira. Bueno, ba, nahi hor bai dugu gai honen inguruan, ez zertu betitu da lehenengo esleipena, lehenengo lehiaketa, orduan, ba, bueno, bigarren lehiaketa batera, guaz, lehiaketa honetan, obratan gertatzen ez den moduan, epeak edo proiektuak aurkezteko epea erdira murriztu daiteke, beraz, amairu eperen buruan, ba, bueno, ja beste kontratazio baten aurrean, egona gara. Hemen, ba, bueno, ez, aurrekoan azpimarratu genduzan, puntu guztiak, jakit azpimarratu beharko, behar badoguz, baina, bueno, ez, uste dugu, darunzako, eskuetan dekogun kontratua, ba, ba, bueno, oso garrantzitsua dela, orduan iruditzen dasko, ba, era propositibo eta era aktibo gehi positibo baten, ba, oratu behar dutzegu, ba, ba, bueno, merkatuak berak jartzen dozku zen, zaitasune. Beraz, proposamen honetan, opriego barri honetan, egiten duguna da, kastu orokorrak eta baita benefizio industriala be bai, 119ra egotzen duguz, eta honek dakarrena da, ba, bueno, udaletzea, kiroldegia ustiatzeagatik jartzen duen kanona, ba, ba, bueno, nahiko handitzen dara, ez? Lehenek 2018an proposatzen dugu 145.000 €, bigarrenean 200.000 €, 2020, 2021, 2022, prorroga direnez, ba, 2020an
bardina, beren dala 1,980 euro. Eta hori benefizio industriala eta gastu generala 1,19 eta bueno, ba hau da dakarguna bozkatzeko. Bueno, guk azten idugu gara, desbarekin esaten dugu, eta bai goreko guke, barriro be, gure posturea saltzea, gure gintzate argi geditzea, ez lan, posten dugu edo zerretik geditzen gara, posizio horretan. Alde batetik, argi guztien duguna da, pliego hauek, barriro udalbatzara ekartzea, hori zenbait gauza adierazten duela, ez? Azken pliego biek, ez direla esan batean egokiak, azken honek utzik, edo desierto, editu direlako, eta horrekoekin be, ezin zelako horrela jarraitu, ziren horrek atutek izen, eta ironkortasunik ere ez, plan da juste bintzat, bitartean, delakoekin ezin izango zela, inorera lehiogi horrela eran, ez da? Eta gure taldetik bintzat, momentuan, holan esan zan, edo gure ustez holan epatu gendun, holan ikuste genuena. Esan zen gure ekarpen egin, momentu hartan. Oraindik jakin barik gaude desoreka horrek ekarriko dituen ondorioak ala ez eta zein horretakoak edo udaletxetik emango zaio erantzuna ez. Bestaldetik be agerrarazten dau ba zein nolako zailtasuna egoa. Aurretik eta honetariko zerbitzu bat defizita ez emoteko udaletxuko dugu kontutan. Edo beste egun modu batera esan da, zein zara izan zen, bere sasoian, udaletxo horrek kontutik, digu barik imine barik, ba, zerbitzu amartetzea. Egin zan dugu. A, kritikatua izan zan, eta alzen horrean aldatu izan. Modu hori, esen behar bezala itxartartu, eta motu horretan, bale lege barriak, debaketu egiten zuen inolako zerbitzu defizitario martxan jartzea. Egonean. Goku martxan jarretako sistema da lortu izan. Eta hortaz uste duguna da, ba, jarraitu beharrean modelo bateaz, egokia zala momentuan, eta hobetuan zala, denpora gaz, ba, egin dana da, ba, hori landu beharrean beste aukera batzuk hartu, gure ustez bez egokiek izan direla, nora bide argi barik ibili garela, batera eta bestera, eta ba, benetan alternatiba egokurik ez egon bala, eta horrek egitik horretzen garen horretan. Hori, horrete, prozesko ikusita, gugor mantentzen gara gure astentzioa. Nik, egia zan, ez dakit zan erantzun, hoi, zaitasun handiak deko daz, zure argumentoak gertzeko, oza, ez dakit, hemen behiru ditzen da, zaburban azketa botaten mazu zela, horrekoa, gerokoa, eta ordan oso gatz egiten da, banan-banan, nahiz eta, ez, entzuten doa zen gauza batzu, ba, ez doa zen, ez dugu zen, konpartitzen, ba, oso gatz egiten da, era ordenatu baten zuri erantzutea. Baina, ordan, ba, bueno, nik bakarri gogoratu gure dutena da, bueno, nik egu, taldea, gogoratu gure duena da, bide horri bat marke den duela lehen gintzaldi hasieran oso zaila hartu mendunean lehen gintzaldian pentsando dano konsiente ginela dara zulo ekonomiko ba bueno potente baten hartzen gendun erronka izugarria auki gendun esku artean eta bueno iruditzen da eskube bai kirolegia ez, askotan lexioak emoten entzutea ba, PNV alderdia dekon motxila historikoa gaz ba, bueno, apur bat gatzea egiten da plan hori, abret baina hori aldo batean itzita raro, pliegoan ganean esan dozun guztia esan da jo, ba raro egiten da, ose aurreko plenoan apirilaren 26an, udal batzan, lehenengo gauza esan zen duna izan zen, pliegoak ikusi ditugu,
lan eginda, ondo lan eginda. Hori da, zure interventzioa, azteko erabili zen duen lehenengo esaldia. Gero, egia da, kritikatu egin zen duela, ba, horreko prozesuan, ba, bai, defizaten inguruko diskurtso bat egin zen duela, baina egia da, lehenengo interventzio hori, hori izen zala. Horda, nik pentsetan dut, ez, horregaitik deko guzela zaitasunak apur bat ulertzeko benetan zein da zuen postura. Gero egia da, beste mesio batzuetatik, oza, beste iturri batzuetatik, ba, kontrako diskursoa botaten direla. Baina, hori, nik, zentre gure dut, zentre gure gara luze batean, dala, apirilaren bederatzean, PNV-ek idatzi bat sartu zeuen udaletzean, eta jartzen zeuen, una petición expresa. Hay que hacer una reflexión compartida para abordar las opciones más oportunas o las que jurídicamente no sean aplicables. La manera es que hacen una reunión para debatir conjuntamente esta situación y dar salidas y determinar las alternativas posibles para dar salida a esta situación, bueno, que nos afecta a todos y a todas. Bebai entzun dugu, hori beste medio batzuetatik, que hay que garantizar el servicio y que hay que mantener los puestos de trabajo. Niko nada katena da, kontratu honegaz, zaitasunak deko guzanetik, bueno, pentsa da, hasi kreati dala, zegia da, ba, bueno, ez, gure eskuetan gauzak ez dauzenean oso gatza dara kubiratzea, baina nik ekarri dut ona, zerrenda bat, ba, bueno, eukido guzan batzara gana. 2017ko azaroaren 20an, 2017ko abenduaren 4an, 2018ko urtarriaren 8an, 2018ko urtarriaren 15an, 2018ko otsailaren 12an, 2018ko martxoaren 12an, 2018ko apirilaren 16an, 2018ko ekainaren 18an. Bilera guzti hauetan, kiroldegian ganeko punto bat joan da batzordetara, eta zuen alderdiak ez dugu egin ez da proposamen bat. Jaso diren proposamen bakarra etorri dira Bakio Bai alderditik eta EH Bildu alderditik. Beraz, zuek deko zuen, nik pentsetan dut, bakotzak relato bat dekogula, ona zera nahi garen eta zer goeratan nahi garen gaineko relatoa bakotzak dira, gazkarrai desala aurrera, ez dut zegoen inori izango serpentze behar egin kiroldegian ganean, baina mesedez datuak maiganean jarri behar dira. Eta gauzak esaten direnean, konsekuente izan behar. Orduan, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi bileratatik, azaretik hasita, ez legegintzaldean gehiago ekidoguz, ez da proposamen bat egon. Orduan, ba, bueno, ba, bakoitza relatu badeko, eskubi osoa deku zuen, boskatzera, abstentzioa boskatzera, baina, bueno, apentzen dut, importantea dara, jendeak jakitea zein den egoera, eta zein den batzordetara ekarten den lan egiteko borondate. Claro, da, importantea, eta datuak horren, nik esan dudan objetiboa, karri dire, bi, korrekoa, eta azkena, bi pliego porrotin dutela. Ezin direla horrein ere bat, nahi zenot, eta hori objetiboa da. Objetiboa da. Esan dut bai, bere sasoian, irek izala kiroldegia formula bategaz, antxe momentuan formularik egokin azala, eta ez dala egon beste formularik, nahi zen, eta beste partidok esan, sinokatela beste alternatiba batzu. Eta ez dire, bueno, porrotin dut, eta hori objetiboa da. Eta gure bai entzuten ditugu, prentzatan, eta ki afinakan entzuten dugu, pliegoak desierto geditzea, nahiz eta oposizioan egon, eta azten idu, errue EAJ PNV-era dana, bai, por dios. Osa, godenean, gobernatzen, pluria da, baina, oposizioan godenean, eta gainen azten iduten, bebai porrote ditea, pliegoak eto txik editzea, partiduren errue da. Hori bai dara, datu zehatza. Eta gure bai egiten dugu gure portazioak, eta bai esan dugu zeharitek esaten, ez gara sartzen edo ez beste batetan. Ezen gure berba beren sasoian, zegoen, formula bategaz edo egokitasen formula bategaz, horreri
jarrete gara neia. Ez, kendu inbertsan, zarek, pendu behar zaude. Eta ze, moduri merkina, zorek usteko jakun guri, partea, enpresak eskuen da jartzen, edo okurtzuak izango ziren, egun mile, eta ez, berreun mile eta asko. Asko zuen merkio formen horrein, baina guk hartuko bai egun gure eskueta. Lehen ez izan imin ez, eta horrek egun mile, berez, zero, eta jentia pagatzen zauen, jaten ziren apolikotibula. Baina guk jarrian izan ezkero, asko zuen diri gutxe hori minuko genuke, gure kontuetatik horrein baino. Eta hori da, datu objetibua. Baina zen hori izan hori. Hori izan zan, golpe defektu, poliportibo estrizia, beste inoa, privau eta hori bai. Eta horrein be, pleoa dizertu gelditzea, benio benen errore. Eta hori bai da objetibua. Horrein bako txakra hori bako hori bai da. Faltaria maz. Azar esan. Bueno, zure modu nioan. Pues ni no, vas a ver. No, que va. Ni que se va. Yo soy de su niña, vas. Yo te digo, hombre. Vaya, igual su besara, más quiere. Vaya, de mi ya tamabia no es besara, o la enfrenta más quiere y se me da. Vale. Inchal, eta voy con te hago un san, para que manifestar, que no se supa si se me dice un momento al, por ahí un dato macho, que enche en barco, de ver la serie de inchena a boicota. No escucha tal ningún hijo. Parlando de boicota, cuota, ver a san. Bakotxe kontua. Kota beraren arrazoia. Obetu alzala. Obetu alzala, eta gu bezak. Bueno, ez gara esakuko. Ja, no ez gara esak. Botengo, no? Bueno, bai, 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 bai. Espiritide aldeko botoak onartzen da, dau atxibitune aldeko botokaz, bi batuak baiko bai aldeko botokaz, eta erakota, atxibitzen. Zei aldeko, eta da bostez. Gero, sortzi gara batuak, batioko uri antolamenduari buruzko plantintza horokora izakireku eta idazteko zerbitzu duen kontratazio esperientea onartu, administrazio klausula bezinak egilean barbuna da. Bueno, ba, ona dakarguna da, ja elburu eta irizpideak onartu ziren, orduan, orain, urrengo pausua dakargu, dala irizpideak eta elburuak kontutan hartuta, ba, plan orokorrari, ba, plan orokorraren idazkiari, hasikerie emoti, Orduan, prozedura irekia izango da, eta bueno, elburua, kontratazio elburua da, alde batetik plan generala idazteaz gain, bai, aholkularitza juridiko-teknikoa emotea udalari eta korporazioari, eta udaletzean egin beharreko bilera guztietara, etorri beharko dire kontratue eroaten deuen edo eroaten deuen enpresak edo arkitektuak edo lanak. Orduan, hori da dakaguna, hori buskatzen da. Bueno, gu bere, zile dugu gara, zeinatuko nasozun gara egin esaten, zepizkarra gozteko, baina nahiz eta ikusten dugu aurrera gota behar dala, azkin bate hori zin egin behar da, bai edo ez aurrera guaz, bazten gehiago gara, ze lehen ez aurrera gogen behar, nesa zoian, hau guztia eslituta egoan, aprobota eta finantzia dute, eta atxera gota zen, gure ustez arrazoi bari, eta gainera egin zen kontratazin egin gota, bere zelatu behar duen, bezan egin behar zoian, guk ikusten egin gola, argi eta garri partizion de kontratu. Eta hori hasieratik hor dagoela guk prozesu honetan estin engarte ingo gara. Bueno, hartako arteko botoak, espirin arteko botoak, lau bere ahatxe bildu, arte botoak, baina bat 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 botu hori bai aldekuak, eta horta da hori estin bildu. Hortako hartu dut hori dut, bai, bat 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 bat. Gero behatzen da bildua da SR lauso gozarreko egin gor, duen izateko urikintza hitzarmena askera bat egin hona. Bueno, ba, hona da kargune da. Bueno, askera bat egin hona hartzila. Bueno, egin diagana da hitzarmen hori bizkaiko aldizkari ofizialian eta erriko eta hori digi bihar da hori egunez, alegazioak egin ditateko. Eta gero arregazineko beste bada, arregazinek horrek erabaki, eta izan bena behin betiko datu.
Vale, bueno, guretzako garrantzitsua dana da, ba bueno, behingoz lortu dugula parcela hori saltzea eta hor parcela horretan dausen 344,03 euroko karga urbanistikoa udala bere gain hartzea, ba sortzaren beritzen da urbanizazioa bukatu ahal izateko. Orduan, guretzako garrantzizkoa da nahi bai da, bai, idazkariak egindako informea, eta baita, ba bueno, ez, aparejadorak egindako txostena, esaten duguena, ba, diru honegaz, Sorosareko urbanizazioa bukatzeko, diru kopurua edo gastua egin daiteke. Osea, kubritu alduela diru honek, ba, Sorosare bukatze hori. Orduan, ba bueno, garrantzitsua iruditzen da eskube bai, honen ganeko informazioa auzoari emotea eta baita herriari ere bai, orduan, batzordean azaldu gendu moduan, bi hilabete hauetan, bueno, amabostera, bueno, ikusiko dugu danun artean erabakiko dugu eguna, ba, herri batzar bat edo bilera zabal bat deituko dugu, ba, apurbet, azaltzeko zein dan egingo dan. Eta bestalde batetik, garrantzitsua iruditzen da eskube bai, arkitektuak aurreko batzordean azaldu bezala, ba, ejekuzio proiektua ere redaktatzen hastea, ba, bueno, ba, alik eta ginen urtietan luzatzen dauen arazoneri, ba, behingoz konponbidea eman. Azikerako hori onartzena, azkuntziari, hau bat ez egon. Itzatzena, azikerako. Azeko bat bat? Azeko bat bat. Azeko bat zen, eh? Ba, hau bat ez. Telepatia. Bueno, bestia da, plastiko bitxiago erabiteko, dekalogo eta kontrolizioa onartzen. Bueno, lehi dut dut duzina, prengan presente getu, inak ez deu aldaketarik edo proposatu, beraz, kolantzikak edo. Plastikoen erabilera forresteko proposatu. Plastikoak ikoizteko erabiltzeko, biziklatzeko eta bastertzeko moduak ingurumen arazoak sortzen ditu. Eta premiazkoa da arazo horiei aurre egiten. Helburua izan behar litzateke ingurumen kaltea txikitzea eta ikuspegi zirkularrago bat ezartzearen onurak lortzen saiatzea, bai ingurumenean, bai gizartean, bai ekonomian. Maila globalean, urtero plastikozko 1.000.000 tona hondakinek ozeanoan amaitzen dute. Hori da arazoaren ikusgarri eta azaldagarrienetakoa, eta gero eta kezka publiko handiagoa sortzen duena. Izan ere, itsaso eta ozeanoetara heltzen diren hondakinen 80% gutxi gorabehera plastikoa da. Eta horietatik zati handi batek hondartzetan bukatzen da. Horregaitik, epe luzera dagoen irtenbide bakarra hondakin plastikoak murriztea da. Baina nola egin? Alde batetik gero eta plastikozko ontzi gutxiago erabiliz, eta bestetik erabiltzen denetatik gero eta gehiago birziklatuz eta berrerabiliz. 2016an zehar, Bizkaitarrek gitxi gorabehera 41.000 tona hondakin plastiko sortu genuen. Horietatik zazpi bat, zati bat udalerri bakoitza jasotzen du birziklatzeko. Zati hori aldakorra da udalerriaren arabera. Beraz, biztakoa da gure herri eta gure lurralde mailan dugun erantzukizuna. Erronka horri ez diote soilik herritarrek aurre egin behar, baizik eta erakunde, elkarte eta bestelako entitateak ere. Ondorioz, biztan dago, Europako Batzordeak ezarritako estrategiak eta helburuak gure egin behar ditugula, gai plastiko kutsagarrien erabilera murriztu nahi baitu, eta horrela ingurumenaren osasunean positiboki eragin. Horregatik guztiagatik, Bakio osoko bilkurak onartzen du, edo onartzeko proposamena da. Bat, ari eta bezete elkarte proposatutako dekalogoarekin bat egitea. Dekalogoak honela dio. Planeta osoa gogoan izateko egin beharrekoa egin zure osoan, onartu zure partea, zure arduna. Norberaren jokabidea funtsezkoa da itsasoko zaborren arazoari aurre hartzeko. Arrantza egitea gustatzen bazaizu, kontuz erabilia garen. Itsasora erortzen badira, itsasoko animaliak kateatu daitezke soka edo pita artean, eta amuak irentzi ditzake. Produktu higienikoak paperontzira bota, inola ere ez komuneti bera. Kotoi sotze, paper zapiek, konpresek eta olakoek zanementu zarea ondatzeaz gain, itsasoan amaitzen dute beti beren dibilbide.
arduraz konsumitu, jaso informazioa eta erabaki. Aplikatu urrezko hiru arauak kontsumo ohituretan murriztu, berrerabili eta birziklatu. Hala, itsasoko zaborra gutxitzen lagunduko duzu. Alegindu erabilera bakarreko plastikorik ez kontsumitzen. Poltsak, edateko tutuntxoak, plastikozko 10 minutu zure eskuetan eta 150 urte luze natura. Gozatu natura, kontuz eta arduraz. Ez utzi naturan ez zigarro txikinik, ez bilgarririk, ez ezelako hondakinik. Batu paseatzen zabiltzanean topatzen dituzu hondakinak, edo parte hartu tokian tokiko garbiketa kanpainetan. Ez zure burua naturarekiko errespetuan, eta izan zaitez eredu hondakinen bilketan. Itxasoan zabiltzanean surf egiten, abigatzen, ez bota hondakinik uretara, batu eta lehorreratzean utzi dagokion tokian. Eta bigarrenez, plastikoaren erabilera murrizteko hurrengo konpromisoak hartzea. Udalak antolatzen dituen egitaldi, hitzaldi, azoka, txosnetan, erabilera bakarreko plastikozko ontzi edo dalontziak erabili beharrean, berrerabili daitezkenak lehenestea. Udal instalazioetako zaborontzietan, barruko zein kanpokoetan, plastikozko poltzak biodegradagarriez ordezkatzen joatea edo aldenetan ez erabiltzea. Urtea mailerako erosketetarako berrerabiltzeko poltsak banatzea bakiotarren artean, era berean erdian kontsumitzea bultzatzeko. Hirugarren konpromisoa izan dut txike, Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzea, beraiezko neurriak hartzeko plastikoaren gehiegizko erabilera saihesteko. Esate baterako, merkatuan dagoen plastikoaren berrerabilpena lortzeko, martxan jartzea ontziak itzultzeko sistemako proba pilotua, edota birziklatutako plastikoa egindako objektuen erosketa lehenestea. Eta laugarrenez, Eusko Jaurlaritzari eskatzea, haren eskumeneko portu eta itsasontzietan itsas hondakinak egokiro biltzeko eta kudeatzeko neurriak hartzea. Bueno, aldeko gutua, hau batez. Gero, amaika garrantzikoa da, 2018ko ekitaldia iraoko udal aurrekontuaren beterazten egoeraren barri imon, lehenengo irudi lebertekoari iraoko ez. Bueno, ba hori darkuntan gaino ez da, martxoko epiedekon ez dago ejecuzion da, hori, ba, bueno, ba hori gaztude kondiño, saspirion da meretxin mila, saspirion da bat egaztuko da meretxi eurokoak ziren, beraz, ba, bueno, seguramente arrazki hau, ba, gau, soy frente a esa musa, baina, bueno, que no hay un gallo con eso, va. No, bueno, continuo haciendo eso. Amarica de cultura da, Bilbao, Vizcaya, Euro Partizuekoa, y los caracos, San Pedro, yo uso por cubre, por cubre, en esa área, o dice, por cubre, tenía el chate con Lujau, Pazueca, si se nienta con Izarmen, a un arco. Bueno, va, con su sesión, a su arroba, hautsen ekainaren 25an hasi dituz obrak, tuberitzea, tuberi bat gure tuberi sartzeko, handiazi urgitxiko depositora duen hori tuberitzea, eta zaila handi baten tuberitzea jungo da herri biletik, hau da, pasako da Arduxabarri pasariko albuki, eta zeiduko dau, jarraituko dau, eta erretiretik, baina gero lur pribatu batzuetaki pasatzen da. Eta lur pribatu horren jaurekaz, zainera sinatu da, eta, bueno, ez da, ikini eragozpenik, bueno, tuberitza, euren lusaietik, tuberitza, jugo da, bakurritxin, depositoraino. Eta, bueno, zanperatxako, nidura, huetzeko. Zan duen mogura bekanino eta guztien hasi dizokan. Horixen da, ontzate motila gara itzenena. Buskatzen da, no? Bai, ontzateko botoa, hau batez hartzen ditzen. Gero, eskerak eta galterak. Du, bi galera jarritu. Bueno, bat ala, urten da parte hartzea, gozizu, horren ganean duna bandera bat, bere esan behar dugu batzak, arreko ditugula horrein arte egin dago parte hartzen prozesetan. Baina, komisiñoan tratatu egin dago hau teme eta esan dago profesionalizatu egin dagoela
Eta, bueno, horretan jardun zabiltzatela ere bai ikutu badakigu, gure galdera putzu bat edo horretan errengoa edo nolakoa da jakitea, zehatzen eraz, nori eta zer eskatu da zentzu horretan, egite gupeko norbaitan, edo ez, edo zera, eta ezin baldintza zehatzen. Eta hori, horrek eukikon, alba du kontraste hori edo, ba, ez tokera batzuekin, edo zein puntan. Bueno, ni, Barriro be, apurbeta ditut elotu dena, zonanetaz batzorda ino gara ba. Orden, nik ez dakit, igual, meretzi baldeu batzordea jarraitzea egite, edo zonanetaz berbain da, eta universidadea zindako, konversazio, pitako konversazioak, azaldu dugu, baina, bueno, ni bai komenten eguena da, a ber, aste honetan, lan orokor bat, aukestuko, bueno, gandula, baina, bueno, eukidogun astea ikusita, basta eskuen onden borarik prestatzeko, baina, bueno, horretan gabiz, eta aukestuko dugu batxordea. Nela duzu igual, lehenoko puntu moduan ekarriko dugu. Vale, eta bigarren erregua edo galdera dobe, dobe tratapen dugu, misiñetan da, aukeri turistikoak edo horrenean, ba, erritan nahiko edo hartzen duzkue, edo hartu duzkue, eguri, ba, honen gainean interesa, eta zenbaitik bezka eta fota duzkue dudan etzera, eta horre esan dana, ba, misiñetan da, ba, hori beha ordenantza bat egon arren, edo, lege bat oso zer, ez da da, benedik emango, edo, kola nolertu du, bai, hori egiten den bitartan, ez dakigu, zein epe edo zein luzarola bako ordoan, eta gu uste dugu, ba, orain gainean doko gule uda eta aukera bat, ba, gure eskaintza da, ba, zein zentzuan erantzun, edo erantzun gozaie, edo erantzun gozaie bako etxari, eta eskaini zein epean, ba, erzatuko dugu horreri esku sartzea, gu uste dugu gugual, horrein izan momentu edat, duke da dugula irabaki bat hartzeko bat bat, zago batean ez, momentu honetan. Udaz ez horiak. Bueno, barri hori dina, igual bat zordea bertan bere etxe bat dugu. Ze egiten dugu, edo prestatzen dugu lan guztiak antza, ez du barri hori askorako, ze ez da eskule horretu. Odan, igual ekarri bat dugu, plenora. Etxe bizitza turistikoan ganean, hainbat biderrez, bi edo iru biderrez inogu berba, azkena egon gara berbetan, etxe bizitza inkesta batzun baten ganean, barriro be, batxordean honen ganean, etxe gindanean, eta gero, epe baten ondanean, inkesta ganean, proposamenak egiteko, zuen alderditik, ez da inolako proposamenek egin inkesta ganera, eta batxordean azaldu zana, argia azaldu zan. Zala, ba, bueno, bakizok dekon izahera batik, momentu baten gauzela, non, konstiente garen, edo, eta ditur bere horrela ikusten dauden, badauela, bagauzela inflexiño puntu baten. Inflexiño puntu hori, da, badauela, jente bat, dauela, edo etxe bizitza turistiko, edo urteko alkilerran artean, pentsatzen, oza, bere pisua, urteko alkiler, edo etxe bizitza turistiko moduan, jartzeko aukerak aztertu. Orduan, batzorde horretan itzegin izan nahi izan zen, udaletxe edo udal honen elburua lehenengo eta behin izan berko zala itzegizitza eskubidearen bermatzea. Orduan, guztia testatzeko importantea ikusten den dula, inkesta bat egitea, eta itzegizitza behar izanen ganeko informazioa herritarren handik jasotzea. Holako celeridaderik ez da esku guri batzordietan aiere. Baina gobernu moduan, zer ez bakarrik urren moduan berbainako momentu honetan, bai ikusten duguna da, etxe bizitza turistikoa ez direla esasi ez bukatzen duda honetan. Etxe bizitza turistikoa eta bakio, etxe bizitza turistikoei egiten dutzen proiektzioa ez da udara begira, sino guztiz kontrakoa. Hau da,
bai, avantzearen, bai avantzean, bai helburu eta irizpidetan, eta baita lantalde desberdinetan, etxe bizitza turistikoen aukera ez da udari begira. Hau da, esaten dana da, etxe bizitza turistikoa ekarri aldozkuna dala desestazionalizazio hori, edo estazionalizazio hori dekona turismoa desestazionalizatzen. Zergaitik, jende asko, bigarren etxe bizitza, bakarrik udan erabiltzen de hori esana, eurek jarraitua deurela udan erabiltzen, eta etxe bizitza turistiko moduan erabili urtean zehar, udaken duta. Komentatu dugu, etxe bizitza turistikoa gaur egun indarrean deki esan, propietario guztiekaz berba egin dugula, eta batzartu ginera. Eta bagabizela apurtzoan, aztertzen zelan horatu honen. Esan dugu bebai, ordenantza manean, baina ez dugu inongo erabaki dukat. Eta pentsetan dugu, uda hor dagoelako erabaki bat hartu behar izatea, ba ez dela, justifikazio nahikoa, baina orain, depresatak horriendo, informazio guztia maiganean jarri eta baina ikusita, basu hobe bai, hilabete honetan guztietan ez ari da izan kapaz proposamen bat batzua dena besteko. Erantzunak? Zer? Zer, zure gondarrekin, erantzunak? Bebai, komente dugu batzordean, momentu honetan, etxe bizitza turistikoakaz, arazoa dugu. Eta astean, astean, deko guzela, hasiera baten, Eusko Jaurlaritza bakarrik eskatzen zoskun habitabilidadean. Urrengo astean, eta hori jote dugu batzordetan, eskatzen zoskun habitabilidadeana, informe urbanistikoa, hori bidan astean. Eta orain, hasi dira eskatzen, komunikazioa prebia. Ba, ez dakik oso ondo zela nagoetatu, horretan gabiltza, ez dakik erantzun. Baina, gu, bebai, nik erregu bat egiten dutxuet, aurkeztu proposamen bat. Ze, proposamena, maiganean deko guzamean, erabakiak hartzea erresa bat. Bai, dugu proposamena da, guztia da, zentuzuna, bai, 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 erantzun baiake, ba, agertu duten ako nintesa, zer hori jakin barik, jakin bezean, zer horako bidea gaude, torten dira, ez dakik guzen erantzun, eta horrela gaude. Eta noiz hori modu, ba, ez dakik guberes. Zin bat, epea oso bete, eta zin bat da, bai, egual, erantzun inberiak. Eta zer gaiti ez duzu hau planteatzen bat zegoen? Bueno. Osa, inkestan da komentaren dunean, zer gaiti gezen duen esan? Inkestan da dara martxa bat eta erantzunak... Ezo, ben ez den duen preocupazio hau orkestuan? Ez den duen ezer ez esan? Buk, azalduko du garen edo hemen, baina dinu gara, dara horre dara martxa bat, ezan dugu hori tratatu dara pleno, azalduko izinak, zenbait gauza azten, oza, esan direla, eta azte batzu, ez, daudela, nire gure ustez en el limbo. Dala, dala. Baina, bueno. Zuteko zuz eskaila, dala, ez da. Ez eskaila, pilo, ez. Eta berak egin behar dugu, eh? Ez dugu politikoa gara. Ixa, ez da itxe, dugu eta mar, berroge, ez da itxe. Ez katzen da behar, biko hitzak edia, da txosten urbanistikoa, horrenan. No, txosten urbanistikoa, erpanan, joan behar da egiten, egoera ez da partina, ez da partina etxe bizitzaren uki, ez da kinik ontartza galduan, edo ikuni agarrendik beste beste leku baten, txosten jurutu desbarri dediaz. Ose, leku batzutan, arrozio onartu itxen da, ortean hartu pintxia, etxe duztikoa, eta beste leku batzutan ez da onartzen, eta dira gauri, aztertzen bat, bala, bala. Batzuri, erantzun jate. Eta urtero izten dakiele, ba... Eta urtero izten dakiele, ba... Eta urtero izten dakiele, ba...